Bueno, iritsi da igandea, Frakanpadako azkeneko eguna. Baina kanpindunda jaso aurretik, baditugu hainbat aktibitate asteari amaiera polita emateko. Baditugu dantza plaza, herri kirolak eta azoka. Astotxo bat baneuko, bustan zuriega, zermura joateko gona gorriega. Astotxo bat baneuko, bustan zuriega, zermura joateko gona gorriega. Bat biru lau, balego eta balitz, bost zazpi, alkarrekin dabiltz. Bat biru lau, balego eta balitz, bost zazpi, alkarrekin dabiltz. Bueno, venimos de Lanciego, de Rioja Alavesa, hacemos producción ecológica. Gu Pikuñeta baserritik etorri gea, Antzolatik, ekarri deu, iten deuna gehien bat, ardi gazta ekologikoa. Aramoizotik gatoz, hortuen itxen gaulana eta verdurakin gatoz, kontserba apur batekin, frukakin. Egiten dugu sukaldaritza produktu ekologikoekin. Ditu gazi batzu barazkiekin, barazkia gaztakin, Mexikoko estiloko janari bat tamala. Somos una familia de 8 personas que llevamos la agricultura en ecológico. Los productos que tenemos aquí han venido desde Arizkuren, que es un pueblito que estamos reconstruyendo en el Prepirineo Navarro. Y en ese crecer pues hemos dado con las plantas que ya nos ofrecía el lugar. Empezamos con las pomadas sanjuaneras, que extraíamos la sabiduría popular del lugar y así un poco intentando autogestionar nuestra salud desde la tierra, volver un poco a lo que ya teníamos antes, ¿no? A nuestro espacio dentro de la naturaleza. Bat biru lau, balego eta balitz, bost zazpi, alkarrekin dabiltz. Bat biru lau, balego eta balitz, alkarrekin dabiltz. Bat biru lau, balego eta balitz, bost zazpi, alkarrekin dabiltz. Bat biru lau, balego eta balitz, bost zazpi, alkarrekin dabiltz. Bat biru lau, balego eta balitz, bost zazpi, alkarrekin dabiltz. Bat biru lau, balego eta balitz, bost zazpi, alkarrekin dabiltz. Astean zeharrekoa nik uste dut oso ondo izan dela. Espero baino jende gehiago egon da, kanpoko jende gehiago, parte hartze oso handia izan da mintzate hitzaldietan eta dena delakoa. Horrekoa gauzak antolatzen direnean askotan gauza batzuk tiratzen dute eta ez batzuk ez hainbeste, baina ikusi da interesa hainbat eta hainbat gaiekiko oso handia izan dela eta nik agian ez nuen espero kanpoko hainbeste jende etortzerik. Bueno, entre nosotros, más un colectivo Bla, más mucha gente, hemos encargado de la traducción. Lehenengo aldia zen hainbeste hizkuntzarekin horrelako zerbait egiten genuena, eta are gehiago hainbeste hizkuntzekin. Eta gainera sentitu dugu jendeak ahal izan duela eroso hitz egin nahi zuen hizkuntzan. Eta horri esker euskeraz ere gehiago entzun izan dela uste dugu ere. Aquí estamos, comunicado oficial de Cocínate Guerrilla Sukaldea, edición especial Frakanpada. Nik aipatzekoa, jaso izan dugun eskupilloa oso miresgarria izan dela eta eskertzekoa. Janaria bai, fracking, Olá, eu sou de Lisboa, Portugal e vim aqui à Frakanpada para conhecer Malta, há Malta ativista da Europa, da África, da América Latina e estamos juntos a lutar contra o fracking. Bueno, hementxe gaude. Ikusten duzuen bezala, horratzean dugu gelditzen dena Frakanpadatik, orain desmontaia gelditzen zaigu eta azken 6 hilabete hauetan gor jardun ondoren hau dena ongi ateratzeko, pasada astea eta, bueno, esan dezakegu Frakanpada ederki atera den kontua dela. Iruditzen zait, Frakanpada honen ostean, frakinaren aurkako mugimendua indartua ateratzen dela. Beraz, bueno, hemendik aurrea hemen mugarri bat jarri da, frakinaren inguruko mugimenduak, aurkako mugimenduak mugarri bat jarri du eta, bueno, espero dugu gero datozen urteetan burruka hau luze eta gogor badator
ea hemen ikasitakoak datorren urteetako guzti hori balio digun, eta guztion artean ea kapaz garen frakinen aurkako burruka on bat egitea eta garaile izango dena.